Keio, prest zaude? Bai, Jarri bizkarra zuzen motel. horrela ondo. Bai. Hasiko gara, erne. 3, 2, 1. Kaixo denoi, Gasteizen gaude. Trompetista dotore honen alboan nago. Izan ere, gaur hasiko da Gasteizko jazaldia. Ea zer dioten gasteiztarrek. Moztu, ona da. Ea, galderak egiteko herritarren bat. Aizu, barkatu, galderatxo bat egiteko mesedez? Bai, primeran. Kaixo. Haupa, mila esker gerturatzeagatik. Galderatxo bat besterik ez da izango. Jarriko zara nire lankidearen ondoan mesedez? Bai, Segituan amaituko dugu, ados. bai. Hasiko gara? Bai. Ea ba? 3, 2, 1. Joango zara Gasteizko jazaldira? Ez zenaiz joango. Izan zara sekula? Ez. Zergatik? Eta ait musika hori gustatzen. Moztu. Oso ondo. Mila esker erantzuteagatik. Ez da zer, bukatu dugu? Bai, ondo izan. Agur. Gero arte, bai. Ezin dugu elkarrizketa hori sartu erreportajean. Beste zerbait behar dugu. Baina hemen ez dabil inor. Badakit. Grabatu hau. Prest? 3, 2, 1. Joango zara Gasteizko jazaldira? Noski, urtero joaten naiz. Zergatik? Jaza izugarri gustatzen zait. Zoragarria da. Hiri hau bezalaxe. Gora Gasteiz eta gora jazaldia. Moztu, bikain. Badaukagu erreportajea. Zoragarri, bazen etxera.